Vale, sigarren ariketa, vale? Beti bezala, create circuits. Ez dakit kasuntik egin dien. Create circuits. Horen behi. Vale, eta esaten digu, sarrera analogikoak erabili behar ditugula, potenziometro batekin lortzeko LED batzuk piztea edo itzaltzea, segun eta potenziometroa non jarri dugun, vale? Beti bezala, lehendabizi, beti gogoratu, izena aldatu, eta seigarren ariketa jartzea. Vale? Bestela ezakitzen zuzen du arduan. Eta hemen, Arduino, eta aterako dugu gure betiko Arduinoa. Vale, gure betiko Arduino aterata dago. Hau ezabatuko dugu, eta aterako, joango gara ateratzen. Vale, aterako dugu. Hau, eta jarriko dugu hori. Zeratik hori, hauetik uste dela. Bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, bale, listo. Orain. Zero punto bi. Bat. Bi. Hiru. Eta lau gehiago. Vale. Eta falta zait potenziometro bat ateratzea. Eta potenziometroa jartzea. Alde hau negatibora. Noski. Beltza. Alde hau positibora. Noski. Gorria. Eta alde hau hirura konektatuko dugu. Eta izen berda. Beste kolora dadekoa. Eta gero hemen hau konektatuko ditugu. Zazpira. Zortzira. Bederatzira. Hamarrera. Eta hamaikara. Vale, orduan. Kodigua. Zer daukagu? Vale, potenziometro bat zer den badakigu, ezta? Potenziometro bat da, erresistentzia bat, guk botoia segun da zenbat eta egin, erresistentzia gehiago edo gutxiago izango duena, vale? Orduan, hau, gaizki dago. Hau, jarri behar dut. Ai, oan mendezta ikusiko. Ja, lortzen, bai, vale. Holaxe. Hau, analogikoa da, beraz ezin dut hemendik irakurri behar dut. Hemen, A0an jarriko dut. Vale? Eta A0ak da gazo bat, eta da hauek guztiak inputak dira, beraz ez dira deklaratu behar hemen. Vale? Hemen input bezala ez dira deklaratu behar, badakigu inputak izango diala, vale? Outputak analogikoak egiteko beste modu batean egiten da, eta beste ariketa batean ikusiko dugu, vale? Baina hemen orain outputak jarri behar ditugu orduan. Zazpi output, eta hemendik aurrera beste guztiak. Hemen, aztu intzait, hortzi. Vale. Zortzi, bedatzi, hamar, hamaika. Vale, eta orain, kodigua. Zer behar dugu lehendabizi? Lehendabizi behar duguna da, jakin zenbateko orduan. Hemen egingo duena izango da, lehendabizi deklaratu int potenziometro berdin 0. Eta orain egingo duena izango da, egingo diot. Potenziometron gorde idazu analog read, claro, digital read bada digitalak irakurtzeko, analogikoak irakurtzeko, analog read. A0, A0 dagoena. Bale, orduan orain zer gertatzen da? Guk dazkau 5 argi. Horrek esan nahi du, egon nahi dezkela edo denak itzalita, edo bat piztuta, edo denak itzalita, bat piztuta, bi piztuta, 3 piztuta, 4 piztuta, 5 piztuta.
6 aukera dazkagu. Bale, 1024 potenziometro batek markatzen du 0 eta 1024 artean, bale? 1024 eskailera dazka esango genuke. Orduan, 1024 zati 6 da gutxi gora bera 160. Bale? Orduan, egingo duguna izango da. If pot txikiago 160, orduan digital right 11 low kopiatu orduan 160 baino gutxiago bada denak itzalita. Eta ixten dugu gure ifa. Bale? Orain zer egingo dugu? Urrengo ifa. Dena kopiatuko dugu. Eta hemen itxatxi. Baina baldintza orain da, potentziometroak markatzen duena bada 160 baino handiagoa. Eta gainera, bada 340 baino txikiagoa, orduan lehenengoa piztu egingo da. Hirugarrenean, hau bada 340 baino handiagoa, baina 500 baino txikiagoa, bigarrena ere piztu egingo da. Hirugarrena, hau da 500 baino handiagoa, eta 680 baino txikiagoa, hirugarrena ere piztu egingo da, kontuz, ezer utzi gabe hor, ze gero akatsak ematen ditu, eta bakizue, gero aurkitzea oso zaila dela. Berriz, 680 baino handiagoa, eta 850 baino txikiagoa bada, laugarrena, jai. Eta azkenik, 850 baino handiagoa bada, denak jai. Bale? Eta falta zaigu jartzea hemen, while loopen, hemen ireki dugun honen istea, bale? Hau ere itxin behar dalako. Ematen badiogu Star Simulation, bale? Kodea eskutatuko dugu, hobeto ikusteko, eta hemen ikusten duzuen, nik ematen badiot, txandaka pizten duazela, eta jeisten dudanean, txandaka itzaldi egiten dira, bai? Bale? Hau da, musika aparatuetan eta ikusten duzuenean zarata handia egiten duela edo eta argiak atzera eta aurrera ibiltzen diela, horregatik egiten du erresistentziatik, voltai aldatzen da erresistentziatik, zaratak egiten duen erresistentziatik, bale? Edo zaratari ematen digun erresistentzia elektrikoaren balioatik. Hala, urrengo arte.